Euskadi Irratia. Faktoria, Jon Artano. Oñatiko Malko taldekoak izan ditugu gaur, udako faktoria abiatzeko, zapatuan arituko dira gaur abiatuko den BBK Live jaialdi handian. Hane albizu egunon. Kaixo egunon, Jon. Baina, ez da hori, bazterrotan dugun jaialdi handi xamar bakarra. Abuztuaren 3an Donostiako Kristina Enea Parkean izango da adibidez Gladys the Day jaialdia, eta hori ere aipatu nahi dugu. Astelehenean egin zuten aurkezpena, eta 9. urtez egingo den jaialdi honetan, 15 musika talde eta bakarlari ariko dira, eguerdiko 12etan hasita parkean jo eta kantuan. Lorategi bat, ezin da landatu oroitzapenean. Jauregi bat, ezin da eraiki ez lorik egin bertan. Entzuten ari garen Mirua taldekoak bertan izango dira adibidez, eta jaialdi honek Kristina Eneako babestutako landare eta animaliei kalte egingo diela eta oso kezkatuta dabil Joseba Gurutz de Vicente, parkea bizirik Kukulun bera elkarteko kidea. Joseba, egunon. Egunon guztioi. Mirua taldea izango da besteak beste, Gladys the Day jaialdian, mirurik bizi alda parkean? Bai, bizi dira, gehien bat parkeko eskietan eta astegarretan, amilotxek eta tximuek hortxe hasiak haien hasiak banatu egiten dituzte, eta horrela, populazio osasuntsua bizi da. Miruak beraz bai, eta paumak ere bai. Bai, ara, ugaltzeko deia, arrarena. Alda? Bai, arraren ugaltzeko deia, bai. Hainbat aldian ikusi dugu, paumekiko kezka, eraso egin dietela, lumak atera, eta ez dakize barrabaskeri egin dizkietela, parketik ies egin da martuten ere azaldu izan dira. Gertatzen dena parkean sekulako masifikazioa dagoela da, eta gero giza jarduerak fauna kanporatu egiten du, nahi gabe, eta gero eta gehiago paumek alde egiten dute parketik. Egia da, asko gustatzen zaiela ibiltzea, baina pake handiagoa azken aldi honetan, azken urteotan aurkitzen dute parketikan kanpo, parke barruan baino. Orain jaio beharko lukete, paumakumeak, ez da? Hasi dira batzu jaiotzen, gutxienez badago eme bat txita bakar batekin, normalean 3-4 arrautza errun egiten dute, eta, gero albistere izan da duela oso 10 egun edo 2 aste, bazegoen eme bat abian, eta justu zegoen parkearen murru perimetralaren onduan, baina kanpoan. Eta ostu egin diote, eta bai, barrabaskeria handiak egiten, sekulako vandalismo gertatzen da. Askotan eskatu egiten dugu berriro zaintza sartzeko, lehen zegoen bezala, baina ez digute kasurik egiten txikia ginenean, bai, bazegoen, eta oso beharrezkoa da. Beraz ez dira paumak lasai bizi parkean, Urmaeleko ateak, zer moduz dabiltza? Ondo dabiltza, basateak gehien bat bizi dira bertan, orain txitekin edo kumekin ari dira, kaioanka horia joaten dira, eta txita jaten dituzte, hori erabat normala da, jendea askotan aserretu egiten da, baina prozesu naturala da. Ez da zeina, baina ez dugu horregatik aserretu egin behar. Eta gainera, kaioanka horiek laguntza ematen diote anfibioi, zeren atek eta zapaburua jaten dituzte. Orduan, depredazio horren bidez, kaioek anfibioi eta galtzeko arriskoan daude anfibioak mesede egiten diote. Basateak? Bai, hau da harra, deikari da, eta atzean hori emea da, eta ugaltzeko deia da. Koakoa emea, harra. Orduan ikusi gabe,
jakin dezakegu zein espezietakoa diren eta arra ala emeak diren. Paumak eta ateak izango ditugu berba da parkean ezagunenak edo Bai. ikusi errezan ikusten ditugunak, baina bizidun asko bizi dira, ara txantxikua ere adibidez. Bai. Hori gehienba gabean, eta hori egiten duenean, populazioa gainbera, egiten den kudeaketa ez da favoragarria jentzako. Arrak eramaten ditu gainean arrabak, emeak erruten ditu, baina gero arrak hartzen du ardura eta gabero urbalera joaten da, freskatu, eta ia embrioak garatu direnean, askatu egiten ditu uretan, eta hau da arra. Joseba Guruz de Vicenterekin ari gara. Joseba, ez dakit pixka bat, geratu naiz liluratuta zuri begira, ze kaskoa jantzita dituzu, da trantzean bezala sartu zara, hauek entzuteakoan, Bai. eta ari zara hitz egiten, ez dakit, barrutik bezala. Bai, konzentratzeko eta jendeako betu ulertzeko, eta gero txikitatik hortxe egon naiz, eta ikusi dut oso prozesu kaltegarria, nola hainbat espezie babestuta daudenak, galdu egin diren, administrazioei abisatu egin diegu eta alperrik izan den, eta gero beste hainbat eta hainbat galtzeko arriskuan daude, eta liburu bat daukagu argitaratuta, Euskadi mailan 74 proiektoren artean puntuazio gorena lortu zuena, bertako historia, flora eta fauna, eta alperri da. Hemen dago liburua, Kristina Enea, Gladys Parkea, jendeak irudikatu izan da formatu oso handiko liburu bat, mahai gaineko liburu hoietako bat, oso lodia, garai bateko telefono listinen neurrikoa edo are handiagoa, tapa gogorrekikoa, eta pauma eder bat agertzen da azalean. Zein da zure harremana Kristina Enea Parkearekin, Gladys Parkearekin? Harremana da gehien bat akademikoa, eta gero... Baina inguruan sortutako altzara? Bai, ni Egia kalean bizi izan nintzen, justu pare-parean. Atarian. Bai, eta orain pixka gorago bizi naiz, eta ezagutu dugu parke bat baso izaera zuena, eta animalien eta basa landaren eremua zen. Baina gero, itxurakeriari begira, hori, aberastasun hori kontutan hartu gabe, nolabait lorategi izaera eman zitzaion parkeari, eta horrek ekarri zuen hainbat espezieren galera. Hemen hitz egiten ari garenak ertz bat baina gehiago ditu, ikuspuntu bat baina gehiago, ze baso izaera duen parke bati buruz ari gara, ingurune urbano baten bihotzean dagoen parke bat. Horrela da. Oreka hori existitzea alda. Ez dakit adibidez beste herrialdeetan eta parke gure, adibidez Gipuzko eta Bizkaiko hiriburuetan parke aldetik pobresamar gaudela esango nukenik, berdegune gutxi aukeran, behintzat Bilbo eta Donostian, baina, parkekiko kultura tradizio handiagoa eta kultura aberatsagoa duten herrialdeetan eta lortzea aldute oreka hori. Kristina Enea, Gladys Parkea bezalako leku batean, alegia hiriaren bihotzean dagoenean. Bai, ni gutxienez, Erresuma Batuan izan du naiz eta baita Zubedian ere, eta oso zorreza da, azteko jendeak askoz respetu handiago dauka, Euskalduno baino, naturarekin, beti ere salbuespen, esate baterako antzarra baldin badu bide erdian lotan, eta batzu futin egiten ari baldin badira, ez dute egiten justu antzarra dauden aldeti, baizik eta pixka bueltaska bat ematen dute, eta lotan uzten. Hori egitez duenak, pekatu handitxo emarra du, ez? Bai, baina iruditzen beste munduko ahalegina. Ez, baina guk ikusten dugun vandalismoa egunerokoa da. Orduan, erantzunetako bat izan daiteke leku aldapatsuetan, guresako ezeroso direnak, horiek faunarentzako utzi, eta gero leku lauak, nolabait soropila, lorategiak, eta hortxe... Alegira, orain dauden bidezidor batzuk eta kentzearen aldeko azarazu? Baldin badaude aldapetan bai, eta esan hori ez dela zikinkeria. Horrek baimendu egiten duela, esate baterako, txepetxek abia egitea, biregarroek txepetxa egitea, ara hori txepetxa da, arrak egiten ditu bat azbeste lau bo, zeikabi, eta gero emeak erakutsi egiten dizkio, eta emeak aukeratzen du gehien gustoko duena. Baizea.
Eta kolka dagoenean emea jarraitzen du kantu horrekin, eta beste... Bost seikabi bai. egin da? Nik egon naiz... Edo abia zirriborroa dira. Ni egon naiz esate baterako kakotxen artean kronometratzen, eta batik kostatu zitzaion 10 egun kabi bat egitea. Hori biderkatu, biderbos esate baterako oso langilea dira. Baina gero emeak kolka daudenean, jarraitzen dute txioka, eta gonbida egiten diete beste eme batzuei, claro, ez dute alperrik lan egin. Eta, bueno, horrela... Eta zerren arabera erabakitzen du emeak zein abia duen? Oso galdera ona, eta nik ez daukat momentuz erantzunik. Zen neurriz eta beretsuak izaten dira? Bai, bola itxura dute, eta gero sarrera borobil bat edo zirkularra, eta gero altura oso bajua izaten da. Eta aukeratzen dutenean, zergatik dakigu aukeratu dutela, zen arrak ez du sartzen artillerik, eta meak bai, koltsoi baten moduan. Orduan badakigu, horxe meak esan duela, haizu, haunetzako, hau gustoko dut. Eta gero arrautzak eruten ditu barruan. Joseba, parkeko izaki bizidun guztiak ezagutzen dituzu. Gustatuko litzake, eta baina... meme, eta hauen ongizateagatik, gain zuzen ere, parkea bizirik elkarteak, Gladys the Day jaialdia, debekatzeko, bertan bera uzteko eskatu du? Bai, bertan bera utzi behar da. Zergatik, bera, parkea zer da, eremu, babestuta dagoen eremu bat, eta babestutako flora eta fauna espezia dituena. Eta esate baterako, iaz, beti ere Donostia kulturak esan da, 25.000 persona joan ziran edo pasatu ziran egun osoan zehar. Eta guk arratsaldeko hau izan zan iazko abuztuaren 4an, arratsaldeko 7ak laurden gutxagotan, zehatz-mehatz beko aldean, zenbatu egin genitun 3.513 lagun. Horrek eragiten duen presioa, gero, bafleen volumena izugarria da, animaliak ikaratu egiten dira, eta alde egiten dute. Esate baterako adibide bat, guztiok ikusi dugu jaietan, txupinazo bat botatzen baldin badute, petardoak, kohete bat, nola usoek alde egiten dute. Ezta? Eta oso beldur hori gure bizitza osoan zehar askotan ikusi dugu. Imagina zazu hori bafleak paira ezina dira benetan parkean. Defaunatze edo faunagabetze prozesu bortitza eta zuzena da. Eta guk kulturaren alde gaude, baina gehitu egiten dugu parkea animalien eta landaren etxea dela, eta honek akatu egiten dituela. Esate baterako animali txikia, txantxiko arrunta, lehen aitu duguna, apo arrunta, kukulumbera, kaprikornio arnia, azken insektu hauek dira Europako kakalardorik handienak, saguzarrak, urubioak, txontak, trikuak, hormazu handiak, erokeria da. Orduan, desalojatze prozesu bortitza da. Gu iaz jarri nahi genuen kontaktua Donostia kulturako zuzendaritzarekin eta bidalitako komunikatua ere beraiei bidali genien, baina ez dugut erantzun. Eta are gehiago, antza denez, enkaletu egin dugu, eta ez digute behar bezala erantzun, 5 urte daramazkite ingurumen sailak eta parke eta lorategiko azpisaiak esanez edo ebazpen bat ezabaltzen ez dela, ekitaldi hau ez dela favoragarria parkearentzako. Eta late guztiz ere egiten da. Guk jakin nahi dugu hori egia den. Bi aldiz galdetu egin dugu, eta bai planuak bidali dizkigute, baina guk jakin nahi dugu egia alda bi departamentu hauen partez ebazpen desfavoragarria izan dela eta musin egin zaiela, ala oker gaude, zen jende ezberdinak, guri iturri ezberdinek hori izan digute. Zute arrisku ere aipatzen duzu, Bai, zergatik, zen, klaro, hau egiten da guztuan, urteko hilabeterik berotsuera. Eta hortxe, milaka eta milaka persona daude, edaten, garagardoa edaten, gizartea alkoholizatzen, ez gara esaten ari ez dela bi garagardo hartu behar, baina hori ez da leku bat alkohola edateko, eta makina garagardo barril daude, eta gero, jendeak zigarrokinak horbelera botatzen ditu, eta, klaro, arrisku handia dago zu hartzeko. Ez dago edukierarik edo afororik, zergatik tabernari bati eskatzen zaio edukiera, betetzea, eta parken ez dago. Eta zerbait gertatuko balitz, hori saguzuloa izango litzateke. Eta are gehiago, beroak eraginda, badago izena duena,
adarren bat-bateko erorketa, ezta? Askotan entzulek seguru ikusi dituela askotan, bero bolada eta fatxadetatik, etxeen fatxadetatik harri pusketak erori egiten dira. Bueno, hau, zuaitzekin ere gertatu egiten da. Gehien bat adar handietan gertatzen da eta pisu handiak dutena ni neuk eta parkean eta hain zuzen justu kontzertuak egiten den aldean ikusi egin dut, nola ama bat bere aurrarekin, bere karrituan zijoalarik 3 metrotara India Gaztainondoko adar erraldoi batera 3 metrotara erori zitzaion justu sargori handia egiten zuen egun batean. Hau da, segurtasunetik ere begiratuta, hau ez dago baimentzerik. Aizete handia denean ixten dute parkea. Hori da. Zuek eskatzen duzue bero handia denen ere ixteko? Bai, gehien bat hau kontrajarria dago, zen gero parkeak klima babeslekoa dira. Hau gertatzen da, askoz gutxiago, hau da, aizetea dagonean, askoz arrisku handiagoa da adarrak erortzeko, beroa dagonean, baino hori ere egia da, baina gertatzen da. Orduan, vibrazioak esate baterako kalkulu bat egin dugu, ezta? Eta bataz beste, persona bakoitzak 75 kilo pisatuko balu, iaz, momentu hortan, 3.513 persona horiekin, parkea pairatzen duen karga da 272 tona. 272 tona. Eta pasatutako 25.000 persona horiekin, parkeak aguantatu duena izan da 1.875 tona. Hori gehitu vibrazioak, bafleak, Joseba, aipatu diguzu, ahalegin duzaretela, Donostiko udalarekin, harremanetan edo jartzen, eta entzungor egin dietela, zuen ikuspuntuei eta, tira, guk daukaguna da, asteleheneko aurkezpenean, Jon Aizpuru udaleko kulturekintza arloko zuzendariak esandakoa. Gure aldarrikapena da parkeak erabiltzea horrelako jarduera kulturalak egiteko, baina parkea ere babestu behar dugu, eta parkea ere zaindu behar dugu, eta horretarako, Donostia Kulturak eta Egia Kulturetxeak neurriak hartzen ditu parkea nolabait babesteko. Ez zituen neurriak zehaztu? Ez dakit zain neurri hartzen dituzten? Nik Joni, eskatuko nioke errespetu handiz, debate publiko batera jutea, eta esan nahi diot, oso oker zoritxarrez, oker daudela aurrera egiteko kulturaekin, ez behiri gabe, hori ez dago zarantzari, baina leku aldatu egin behar dela. Leku aldatu egin behar dela, eta esplikatu diguzu zure ikuspuntua, eta zeuen arabera, parkea nola eta zergatik erasaten dion tipo horretako jaialdi batek. Beste neurriko jaialdi bat egin aliteke hor, zuen ustez? Edo ez da lekua? Beti ere... Alegia, txikiagoa balitz, begi honez ikusiko altzen nukete. Antzerki bat. Edo lehen garai batean musika klasikoa, kontzertuak egiten ziran, hortxe aulki batzu jartzen ziran, igual joaten ziran 80 persona, horrek ez du afekziorik eragiten. Baina egiten baldin badegu horrelako musika jaialdian, on kamioi pila bat jutan diren, jende andana joaten dan, lurrean bizi diren animalientzako hori erokeria da. Hegaztiek ere alde egiten dute. Hau da, dakagun ondare naturalaren eta universalaren galera erraldoia da. Ez du konpentsatzen. Eta asteburu ere egoten diren urtebetetze ospakizunak eta era horretakoak, bakoitzak... Beti ere jarreraren arabera eta kopuruaren arabera, ezta? Gero beste arrazo mota batzu daude, txakurrenak, fauna basatia asko izutu egiten da txakurrekin, gatuak, animali esotikoa diranak, eta gero anfibio eta txorien populazio ere kalte handia egiten diete. Hau da, parkeak askotan ulertzen dugu pakea jasotzeko eremua, eta gero kanpo gela. Eta errespetua, animaliak eta landarea gure bizilaguna dira. Eta gure eskuetan dago, oraindik jaio ez direnei, jaio ziren personei, aukera ematea, guk ezagutu duguna eta gozatu egin degunaz, aukera ematea hori bizitzeko. Eta alkohola ematen baldin badiegu, eta milaka persona biltzen baldin badiegu, hori justu bide antagonikoa da. Joseba, ze egingo duzu abuztuaren 3an? Joan nahi nuen parkera, zenbat jende dauen. Ez dakit, posibil izango ote dudan. Sufrituko duzu. Asko.
Bai, asko, baina hori da bidea. Ez dago helmugarik bidean sufrimendurik ez badago. Horrelakoa da bizitza, eta baita nik uste dut intzule guztien bizitza. Ba, Joseba Gurutz de Vicente, Parkea Bizirik Kukulun bera elkarteko kidea, eskerrik asko. Gaur Euskadi Irratiko estudio nagusira etortzeagatik eta zeuen jarrera hain argi azaltzeagatik. Bai, eskerra zuei, egiten dituzuen programa zoragarria dira, eta jendeari eskatu nahiko nioke, askotan guk ere laguntza behar dugu, eta zertan. Ba, itzulpen dotoreak egiteko eta bideoak editatzeko inok lagundu baldin badigu, apuntatu, hau da gure emaila, info@parkeabizirik.org, info@parkeabizirik.org. Ba, laguntza deialdi eta guzti, Joseba, eskerrik asko eta ondo izan. Ondo izan, eskerrik asko.